Kaixo, ni Mikel Arizkorreta naiz eta Mari Sorginaiztari telesaien Ireneren papela egiten dut. Azkarra, isila. Erronka handiena nik uste lehenengo Mari ezagutuko dut eta horren bidez mundu berri bat ezagutuko du, orduan mundu berri horri aurre egitea izango da bere erronka nagusiena. Irenei irakurtzea asko gustatzen zaio, nik uste kondaira mundua, historia mundua asko gustatzen zaiola. Orduan ikusiko dugu nola telesail honetan bere zaletasun hori asko piztuko du. Esango nuke baietz. Bai Mikelen naizen aldetikan eta Irenen aldetikan noski baietz. Mari asko gustatzen zait, baina beti izan naiz iratxozalea, oso bihurriak dialako, eta behien ipuinak eta asko gustatzen zaizki beti. Abenturazaleek baldin bazeate eta euskal mitologiare gustatzen bazaizue, ez galdu, Mari Sorginaiztari telesaila, ze asko dago ikusteko, beraz, gozatu.